Egunon. Ondo etorri. Mila esker. Zer moduz agoz? Oso ondo gaurko segun zoragarri honekin, eta bueno, kanpaina buru belarri sartuta ja da. Zer bultzatu zintun Bilboko alkatetzarako zerrendaburu izateko proposamenari baiezkoa emotera? Nik EH Bildu nago hasieratik, militante moduan, eta lehen esan duzun moduan aurretik ere beste ardurak izan ditut, zuzendari moduan egon itzen Gipuzkoako Foru Aldundian, eta aholkulari ere Bizkaiko Batzar Nagusietan. Eta bultzatu zidana izan zen, nahi nuela Bilbo aldatu, Egiten ari zena gaur egun sentitzen nuen ez dela ordezkatzen, eta ulertzen nuen, basala momentua aurrera pausu bat emateko. Okerrez banago, gaur egungo alkateagaz, Juan Maria Aburtogaz, hartu mona eukindako, aspaldi ezagutzen duzue alkar? Bai, hori da, Gipuzkoako Foru Aldundian egon nintzenean, izan zen oso garai interesgarria, une horretan egon ginelako gizarte zerbitzuen legea garatzen, eta egon ginen hor kartera dekretua, eta mapa, hor badira garapen legedi batzuk oso garrantzitsuak, definitzen dituztelako zerbitzuak, eta esartzen dutelako zerbitzu horien garapena nolakoa izan behar den, eta askotan bildu behar izan ginen, bai bera zailburua zenean, nik zuzendari, eta biltzen ginen, Eusko Jaurlaritza, Aldundiak, Eudelen partetik ere, eta hor izan genuen lana oso intentsua, astero egoten ginen eztabaidan, eta azkenean izan zen une garrantzitsu bat geundela alderdi asko mai inguruan, une horretan, eta lortu genuen urtetan egin gabe zegoen hori. Marieta, uste duzu menpekoei, edadekoei, zainduei, emoten jaken arretea aldatu barko litzatekela, atzo bertan alderdi sozialistako Pau Blasik esaten euskun, euren proposamenetariko bat gizakidetza sortzea dala, orain dala esasko be Felix Arrieta, gizarte kontuetan aditua dana, eta Deustuko Unibertsitateko irakaslea dana, gure datorri zan, bere azkenengo liburua aurkezten, eta zaintzari buelta handia mon behar jakola uste dau berak, honetaz zegogo eta egiten dozu? Azteko esan behar dut, Felix Arrietaren liburua irakurri dudala, eta oso interesgarria, eta nik uste dut hausnarketa sakona, eta irakurtzea merezi duela. Momentu honetan egia da, edo nor pentsatzen badu osakidetzan edo hezkuntzan erraz identifikatzen duela esaterako osakidetzarekin edo hezkuntza sailarekin, baina aldiz kostatzen zaigula gehiago gizarte zerbitzuen sistema irudikatzea. Hor eragina dugu Eusko Jaurlaritzak, Aldundiak, Udalak, eta ez da horren erreza sistema hori irudikatzea, eta irudikatzea kostatzen zaigunean defendatzea ere. Kostatzen zaigu jakitea zertara dugun eskubidea, eta zein diren gure bete beharrak. Gainera, egia da sistema bat baino, 3 sistema direla. Lehen aipatu dugu izan genuen prozesu hori interesgarria, mapa sortzeko eta dekretu kartera egiteko, eta horren helburua basan ere homologazio prozesu batera heltzea, noski ez betik hasita, baina ez da hori hartu dan bidea. Egia da lurralde bakoitzak bere kabuz jarraitu duela, ezberdintasunak nabariak direla, eta zoritzarrez ematen diren prozesu batzuk privatizazioari begira, edo behar beste esaseatzeari begira, osnartzeko beharrekoak direnak, bereziki orain esaten duguna, zaintzen krisi testuinguru baten gauden honetan. Osasun kontuak aitatu behar duguz, Bilboko osasun zentroetako eta Basurtuko ospitaleko harretan gabeziak dagozala salatzeko kontzentrazioak egin dabezalako auzokideek pasadan astean. Bildu alkatetzara edo udal gobernura helduko balitz, gai honetan ze proposamen egingo leuke edo zer konponduko leuke? Nik uste dut nabaria dela, osakidetzarekin orain arte guztiok, arroz hitz egiten genuela osakidetzaz, eta nik esango nuke herritarrok baia da arduratuta gaudela, oso arduratuta gaudela, ulertzen dugulako osasuna badela oinarrizko zerbitzua, eta beharrezkoa duguna beste edozein eskubide garatzeko. Ambulategien aurrean egin izan dira konzentrazioak, aurreko larun batean ere egon zan
manifestazioa izugarri handia izan zen, horra adierazten da benetako ardura, eta Bilbon bai, badugu basurtoko kirurgia zerbitzua eraman dutela, baina esaterako deustuko paka ere gabetan izten dute, nik umetxiki badaukat, eta niri egokitzen zaidan ambulategian pediatriak endu dute, eta bar. Egia da Bilboko udaletik ez dela horren kontra modu nabarian edo argian azaldu, eta egia da badirela beste zerbitzuak, esaterako samurra, ambulantzian hori ere kendu izan dela, horrek ere eragina izan du osasun sisteman, eta guk udaletxean zer egingo dugu, udaletxean egin beharrekoa da, alde batetik gure eskumenak edo udalen eskumenak diren horretan sakondu, samurra aipatu dugu, baina ere alde zarrean bazegoen zentru soziosanitario bat ere kendu izan dana, alde horretatik, eta gero bestetik, benetan kalean eta bilbotarren eskubideak eta nahiak, benetan ordezkatzea eta irmoki defendatzea gure osasun sistema. Hegoaldeko auzokideakaz, hegoaldeko auzoetako auzokideakaz ikusi zaitugu, alkarrizketak ukiten parkatu, Errekalde, Erretolasa eta auzo horretako zeintzuk proposamen daukaz Bilduk? Bai, proposamen ugariak dira, baina hasteko nik uste dut benetan aitorpen bat egin behar dela. Auzo hoietan lortu dute 77 elkarte batzea, 77 elkarte oso anitzak, eskaera ezberdinetakoak, eta kapazak izan dira, lortzeko eta denon beharrak, denon nahiak batera bultzatzeko. Ulertzen dutelako ez dutela merezi duten arreta eta hor beharrak handiak dira. Esaterako irisgarritasuna, autobus zerbitzua, baina baita ere metroko 4. linearen eskaera, baina hor dugu ere Errekaletik ikusten dugun autobide hori, Iralatik ere pasatzen dena, eta hainbat eskaera, esaten dute esaterako kaleen garbitasuna, baina egon ginen ere ikusten eskola zelako goeran dagoen, hori ere udal eskumena dana, eta asko dira euren kezkak, baina garrantzitsuena da hori lortu duten batasun hori eta izaten ari duten oihartzuna. Eguraldia be aitatu behar dugu, gaur sekulako eguraldi ona daukagu, eguraldi eguzkitzua, baina batzutan neguan batez euria izaten da, hotza izaten da. Uriburuan Bilbon gune itxien faltean abaritu dozua? Bai, hori nik uste dut, ibili gara azkeneko hilabetetan eta oso aberasgarria izaten ari da niretzat, auzo bira bat egiten, eta ibili gara auzo elkartekin eta beste elkartekin batzen, eta benetan interesgarria izan da nire hiria gertutik ezagutzea, eta auzokidekin hitz egitea, benetan oso pozik nago horrekin. Eta eskaerak ezberdinak dira, beharrak ezberdinak dira, baina badira batzuk behin eta berriz aipatzen direnak, eta hori bada hoietako bat. Badira gune itxien beharra esaterako eskatzen dena, umeekin egoteko jolastokietan, baina bada ere elkarteak ez dutela tokirik biltzeko, elkartzeko, eta batzuetan baditugu udal eta erakunde, eraikin publikoak bakarrik egunaren tarte baten erabiltzen direnak, eta bestela utzi geratzen direnak, eta ere ez dago hoietara sartzeko eta erabiltzeko moduak nahiko ertziak dira, ordutegin aldetik, baldintzen aurretik, ez bete beharren aldetik, eta nik uste dut badugun aberastasun hori, badugu herri bat antolatzen dena, biltzen dena, asko egiten duena, ekimen sozial ugari dagoena, bultzatu behar ditugula, horrek ere komunitatea sortzen du, izatea espazio bat non biltzeko aukera izatea, horrek ere hiria egiten du, eta nik uste dut hori gure lehentasunen artean egon behar dela. Orain dela, aste bete, parkatu gitxi gora bera, Juan Mari Aburto, jarduneko alkate aukiten genduan, alkarrizketa honetan, eta Aburtok esaten euskun gaur egun Bilbon turismoak barne produktu gordinaren ia 8% pisua daukala gaur egun, uri aldatu da, argi dago, eta gero eta turistak gehiago ikusten dira. Aburtok berak esaten euskun, beraren eretxian momentuz Bilbo ez dagoala Donostiaren pare, eta turismoak uriburu horretan daukan maila horretara ez dala heldu. Aldezarreko zazpikaleetako auzokideak azbe egin dozu berba, turismoari buruz zer kontau deutzue? Bai, egia da turistifikazio prozesu batean gaudela edonor, esatea daukan, gogoratzen dut orain dela urte batzuk,
turistak ikusten genituenean Bilbo, bastakitia ilusio egiten segula, ez? Bitxu, non daude hauek, eta gaur egun, egoera aldatzen ari da. Sartu gara prozesu honetan, guk sartu gara beranduago, genituen Alboko adibideak, Donostia aipatu duzu, eta ematen du ez dugula gure bizilagunetik ikasi. Sartu gara holako prozesu baten, baina kudeatu gabe. Aipatu duzu Alde Zaharra, eta Alde Zaharra, aipatzen duten, zelan igotzen ari den etzen presioak, aipatzen dute ere nola betiko dendak, nola desagertzen ari diren, eta egia da, Alde Zaharran gero eta denda eta frankizia eta denda eta turistentzako denda gehiago ikusten ditugula, dituzten arazoak friturroie hoietako hori, baina ez da Alde Zaharra auzo bakarra turistifikazioaz eragina daukana, esaterako, abandon ere horretaz kesatzen dira, baina egon ginen hortxarkoagan, eta nere esaten dute, etxeen presioa igotzen ari dela, piso turistikoak ere daudela. Hor metroa, gertu dutenez, eta, saltzen dute, zentrotik 5 minutura, eta kanpotik etorritakoa, ulertzen du oso gertu daudela. Zezan nahi dut honekin? Egia da, sartu garela, dinamika baten, baina ez nago oso ziur, aztertu dugunik, hori nora eramaten gaituen, ez? Eragina horretan, enpleguan, ebentu handien dinamika hori, ondo dago, niri gustatzen zaite esatea, edo nor esatea Bilbo zein polita dan, eta jendea Bilbo etorri nahi izana, baina benetan aztertu behar dugu, eta bizilagunekin eta bizilagunen iritziak kontuan izan. Gaur bertan Madrilen, Espainiako Kongresuan etxebizitza legea onartuko dala emoten dau, botazioa dau gaurko iragarrita. Lege hori, babesten dau EH Bilduk eta beste alderdi batzuek bebai. Hortik arago, Bilbon etxebizitza politikan zer aldatu beharko litzateke? Badira gauza asko aldatzeko, eta lege horrek, orain argi uzten du, udalek badutela aukera euren politikak egiteko. Eta horregatik da lege honen garrantzia. Eskumenak ematen dizkigulako, eta aukerak ematen dizkigulako lanean jarduteko. Legea parlamentuan onartzen denian behingoz, orain tokatuko zaigu guri horretan jardutea. Eta egia da, badirela 5.000 etxe inguru utzik, badakigu zelako arazoak ditugun etxeetara heltzeko, badaukagu, momentu baten basan salerosketaren burbuia hori orain esango nuke alokairuaren burbuia baten gaudela, eta neurriak hartu behar dira dudarik gabe, esaterako murriztea edo tasatzea alokairuen presioak, azkenean etxe bizitza bada, lehen osasuna hitz egiten genuen, baina etxe bizitza ere bada oinarrizko eskubide hoietako bat, beste eskubide batzuetara sarrera ematen diguna. Gazteei begiratzen badiegu, esaten da bataz besteko independizatzeko edo gurasoen etxetik alde egiteko batazbesteko urteak 30 direla, eta beste gauzan artean etxe bizitzaren arazoangatik, horrek ere atzeraten ditu bere euren bizitza proiektu besteak, Orduan, dudarik gabe nik etxe bizitza kokatuko nuke Bilboko lehentasunen artean. Orain arte, Bilboko auzorik barriena, Miribilla auzoa zan, baina emoten da urte gitxi batzu barru, auzorik barriena Zorrotz Aurre izango dala. Bilboko EH Bilduk, Zorrotz Aurreri begira ze proposamen dauka? Beitu, egon ginen, oindela, egiten du gorren beste gauzai, ez dakit non kokatu, baina esango nuke aurreko astean, egon ginen Miribillan, auzo elkarteak antolatutako eztabaida baten, eta han, esaten zuten nola auzoa berria izanik, 20 urte zituela, garaian, planifikatu zenean, egin zala, beharrezko zerbitzu publikoak egin gabe, ambulatorioa lortzeko 10 urte pasa behar izan ziren, urbanismoa bera egin izan zen, basaterako badute bidegorri zatitxo bat bestekin konektatuta ez dagoena, ez dute zentro zibikorik, eta bar. Deustuko herriberan, egoera bera eta zoritzarrez ematen du ez dugula ikasi. Berriz ere sortu dugu proiektu berri bat, egia da hor bizilagunak daudela, baina proiektu horretan gauza bera da, ekipamentuak ez dira sortuko azken unerarte, egin izan dira urbanismoko berrikuntza kontuan hartu gabe, ez da saiatu egiten, esaten da zero emisiones edo horretan ezer, energiaren aldera ere ez dezer pentsatu, mobilidadean aldera ez dezer pentsatu, etxeak nola egiten ari diren moduan,
Orduan, bueno, egia da pena ematen duela, egia da horrelako aldaketak sortzea hirietan, batzutan ez dala erraza, ja da hiriak oso osatua dago, batzutan segun eta ze mugitzen duzun bizilagunak kaltetu aldituzun, baina horrelako aukera galtzea ere, ditugunean auzo berriak edo zonalde berriak edo eraikuntza berriak sortzea, ez izatea, Bilbon ezaguna da euren eraikinengatik, baina Bilbo ezaguna izatea ere, edukiengatik eta egiten ditugun dinamika berriengatik. Eta hor deustuko herriberan ere, nik esango nuke han bizi diren bizilagunak entzun behar zaiela, hor bizi dira eta biziko dira urteetan obrez inguratuta, eta ondo eurekin, euren beharrak edo euren arretei ere kontutan hartu beharko ditugu. Eta amaitzeko euskarari buruz galdetu nahiko neuskizu, egia da, azkeneko inkesta soziolinguistikoak dinola Bilbon euskararen erabilerak koska bat egin dauela gora, baina berbarako Gasteizen euskararen erabileraren askundea, portzentualki Bilbon baino gehiago hasi da. Bilbon euskara gehiago entzun daiten, zure ustez, zeintzuk pausu mon bar dira? Bai, egia da, esaten dugun gauza bat, Bilbo dala herria euskaldun gehien bizi garena, Eta, horretaz probetxo atera behar dugula, aipatu dugulen, nola, Bizkai irratia gero eta gehiago entzuten den Bilbon, horrek ere adierazgarria bada, baina nik esango nuke udaletik politikak ezin direla bakarrik euskera sailean bideratu, izan behar da zeharkakotasun bat izatea funtsezkoa da. Politika guztietan barne bildu behar da euskeraren erabilera, eta egia da, batzutan zoazenean Bilboko udalaren bertan oso giro euskalduna ez dagoela. Besterako erakundeetan egon izan naiz, eta aldea nabaria da. Guk esaten dugu, nahi dugula Bilboko udala gero eta berdinago izatea, Bilbotarron gero eta antza gehiago izatea, eta honetan ere, nik uste dut gero eta gehiago entzuten dela euskara, eta udalak hori egin behar du, eta hori baino askoz gehiago hori bultzatu behar du ere. Goizeko 9:00 6 minutu baino ez. Maria del Río, EH Bilduren Bilboko udalerako alkategaia. Eskerrik asko gure estudiotara etortearren, eta egun ona izan, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei.